Gipuzkoako txapelketarekin lurraldekako saioak amaitu dira, eta Euskadiko profesionalen txapelketa nagusia besterik ez zaie geratzen, golflariei urtea amaitzeko. Azken sos eta puntuen bila aritu dira Basozabalen, final handiaren bezperan. Hotz, haize eta euri jasai aurre egin behar izan diete gainera. Aterrunerik laburrena bihotzez eskertzen den jardunaldi gogorra izan dute Gipuzkoako txapelketan. Neguan, Basozabal, bestela ere nahikoa gogorra izaten da, eta euri eta urarekin zer esanik ez. Oraindik ere luzeago egiten du Jose Mari Olazabalek diseinatutako golf zelaia. Araba eta Bizkaiko txapelketetan parte hartu ez zuten, zakur zaharrak agertu dira Basozabalgo txapelketan. Jesus Mari Arruti, Peio Iguaran, Inigo Urkizu eta abar. Peio eta Inigo kadilanetan ari dira orain Europako zirkuituan. Jesus Mari Arruti esateko jokatzari utzita dago, golfeko irakasle lanetan ari da, baina ez dio muzin egiten jokatzeari eta bere mailaren berri eman zuen Basozabalen. Lehenengo zuloan berdia lortu zuen eta oso gutxigatik ihes egin zion bigarren zulokoak. Peio Iguarani gertatu bezalaxe. Zuzen, oso zuzen joan ohi da Arruti. Ez du kolpe asko galtzen batera eta bestera, eta patarekin pixka bat asmatzen duenean, emaitza ona ziurtatuta dauka. Hirugarren zuloan ere parrarekin konformatu behar. Hurbiltze kolpe ona egin ezkero, Basozabaleko 13. zuloak eskaintzen du bai, berdia egiteko aukera. Bandera gaizto xamarra jarri zieten ordea, profesionalen Gipuzkoako txapelketan. Kolpe dotorea jo zuen Arrutik. Patarekin ez zuen asmatu. Eta ez da erraztena, baina 14. zuloan, saria izan zuten, bai Peio Iguaranek, baita Jesus Mari Arrutik ere. Hamalaugarren zulo horretan, berdia egin zuen Peio Iguaranek, eta beste horren beste, Jesus Mari Arrutik. Eta etzen azken aukera izango, 17. ere aproposa baita, berdiak lortzeko. BB-etik egin zuen hurbiltze kolpea Jesus Mari Arrutik. Eskola zaharreko kolpea, baita Iguaranena ere, hau ordea barrura, berdia. 78 kolperekin amaitu zituen lanak Peio Iguaranek. Eta berdirik ezean, 74rekin, zelaiaren parraren gainetik 2 kolperekin, Jesus Mari Arrutik. Etzen mugarri txarra. Jaizkibelgo jokalaria izan arren, Basozabalen asko jokatutakoa da Inigo Urkizu, gutxiago Europako zirkuituan kadilanetan hasi denetik. Baina neurria hartua dio. Nahi bezain emaitza ona egiterik ez zuen izan, baina kolpe on batzuk utzi zizkigun. 13. postuan amaitu zuen Urkizu. 10 lehenengoetan, sailkatutakoen artean Mikel Galdos ageri zaigu, Portugalen jokatzetik zetorren. Algarbeko epeltasunetik Gipuzkoako hotz eta umeltasunera, parraz gainetik 8 kolperekin, amaitu zuen jardunaldia. Zarauztar parea ondoren, Luis Miota, 9. postuan sailkatuta, 79 kolperekin. Eta 78rekin, beste zarauztar bat, Igor Izulain. Honek Peio Iguaranek egindako emaitza berdindu zuen, eta 7. postuan amaitu zuten biek. Eurekin jokatzen ari zen, partida berean Borja Etxart bilbotarra, ez dago bere onenean. Ez zaio eroso ikusten zelaia, baina borrokan jarraitzen du Etxartek. 77 kolpe egin zituen. Bizkaitarrak, 6. amaitu zuen, Izulain eta Iguaranen aurretik. Atzeko partidan beste zarauztar pare bat. Iñaki Alustiza eta Eduardo Larrañaga. Alustiza profesionala eta Larrañaga profesional izateko bidean. Amater honenaren saria eraman zuen txapelketa honetan, baina hori baino gehiago nahi zuen Eduardo Larrañagak.
garaipena nahi zuen. Hasieratik emaitza honenak bienak ziren. 5. zuloan Alustizak egin zuen berdia. 13. zuloan golpe dotorea Larrañagak, baina ihes egin zion pilotak maldan bera. Lan handiagoak zituen Jaime Herrerok. Bizkaitarrak osatzen zuen hirukoa. Bizkaian txapeldun izatetik zetorren. Berdiak ihes egin zion Larrañagari 13. zuloan. Eta irteera txar baten ondoren nahikoa lan parra egiteko zarauztarrak. Berdi egin zuen bakarra. Jaime Herrero 2 kolpetan ailegatu zen grinera eta 2 patekin berdia. Parraren gainetik 4 kolperekin amaitu zituen lanak. 5. postuan Larrañagak zelaiko parra eginez. Ordura arteko emaitza onena, arrutirena onduz. Eta gutxigatik ihes egindako pat horrekin, zelaiaren parraren gainetik kolpe batekin amaitu zuen Iñaki Alustizak, 73 kolperekin, 3. postuan. Jokalari bakarra geratzen zen euren atzetik, emaitza hori ontzeko gai zena, Iban Irazusta, eta etzen ondo hasi gainera. Parraz gainetik, 2 kolperekin zijoan 5. zuloan. Berdiak garesti zeuden egunean, zama hori arintzea ez zirudien batere erraza, baina 3 berdi eginda aurkeztu zen 13. zuloan, parra zazpitik kolpe batekin. Eta bere festa hasi zen orduan, Iban Irazustak 14. zuloan, eta 15. zaienean berdiak egin baitzituen. Grinaren ondotik sartuta 14. zuloan, eta 30 metrotik sartu zuen 15. 16. etzen hain finibili, bogia erori zitzaion. Eta 17. berdirako aukera, baina ez zuen pata sartu. 2 kolpeko abantailarekin, parraren azpitik 2 kolperekin ekin zion azken zuloari Iban Irazustak. 18. irteera kaskarra egin zuen. Pinudira bota zuen. Eta bertatik grinera botatzerik ez. Beste hutsegiterik ezin zuen egin, txapela eraman nahi bazuen. 3. grinean jarri zuen pilota, eta 2 pat nahikoa zuen txapeldun izateko. Lehenengoan gerturatu, eta 2. barrura. Irazusta ez da batere fin ibili azkenaldian eta on egingo dio etxean lortutako garaipen honek. Bera izan zen zelaiko parra zazpitik jokatzen bakarra. Bai, oso gaizki aritu naiz, aldaketa batzuk egin ditut aurten eta asko kostatzen ari zait. Eta orain daukete eskola klasifikatzeko hurrengo urterako zirkuituan ibiltzeko. Eta negoen egoera larrian, ze azkeneko txapelketak oso gaizki jolastu naiz. Eta bueno, ez nekien zer gertatuko zen gaur eta hemen etxean jolasten eta euriarekin ondo moldatzen naiz. Eta nire aukerak aprobetxatu ditut denak. Zaila zegoen, gainea zelai hau euria egiten duenen oso luzea da. Suerte izan dut 2 golpe sartu ditut kanpotik oso ondo eta beste batzuk bai faiatu ditut, baina normala danak zelai honetan. Irabaztea beti pisu handiak entzen du eta ilusioa sartzen dut.